gu ez gara igoko, ez bagoaz perfecto egitera. Ez? Eta invencible izatera. Askoz gehiago dira, nire ustez, batzen gaituzten gauzak, banatzen gaituztenak baino. Nik esango nuke, komunean dekogula gauza bat, edo behintzat etortzen jatena buru lehenengo gauza, da heldujakun musika eredu batekiko reakzio batetik jaio algarela. Konstienteago edo inkonstienteago, gure aurreko, esango nuke, ziklo politiko batetik egondan eredu musikal bat Euskal Herrian, momentu baten igual bere agorpena gaitik edo reakzio bat sortzen duela. Horren aurrean beste jarrera bat, beste proposamen bat egiten dugun bi talde garela. Bakoitza bere partikularidadeakaz. Ni ados horrekin, baina ezakit hori den ere gure bere izgarri. Osa ezakit belaunaldi hau den lehenengoa hori egiten duena, uste dut. Ez, hori historikoki beti pasatzen den zerbait dela. Egiten duzun, ez dakit guztia, baina asko, da aurretik zegoenari ematen diozun erantzun bat. Aipatu duten aurreko ziklopolitikoa duela hamarkada batzuetan Euskal Herrian zegoena, iruditzen jatelako batez be, parentesi artean, momentu honetako panorama musikala guztiz lotuta dagoela bebai koiuntura politikoari. Enamen inguruan giro politiko oso potente bat bizi izan zen, eta horrek ere bazituen bere espresiño artistiko, kultural, musikalak. Eta iruditzen jate horrek zentzua zeukala garai horretan, atzean bazeukalako hori gorpuzten zeuen proiektu edo mugimendu politiko bat. Iruditzen jate, ja, guk pertsibitu izan dugula arrasto hori denboran eta garaian desfasatutako zerbait bezala. Eta horregaitik iruditzen jate, erreakzio bezala sortu direla talde asko. Zer gertatzen da, gauza bat dela reakzio bat izatea, eta beste gauza bat da, guk ez dugula aspiratzen bakarrik reakzio bat izatea. Bueno, kontuen hartute oso garai despolitizatu baten bizi garela. Irutzen jate jende askok ulertzen duela, ez dakit, futbol partia baten talde batekoa edo beste talde batekoa izatearekin, eta ustot oso beharrezkoa dela kontuan hartzean politikoki posizionatzea mugimendu batekin, ez dakit, espazio batekin, alderdi batekin, nahi duela esan, momentu honetan errealitatearen analizirik zehatz eta egokiena egin, eta hori gainditzeko potentziala duen proiektu politiko baten parte izango zarela edo horrekin bat egin nahi dozula. Hori ez da errez askotan, ez da komodo askotan, baina beharrezkoa bada egiten da. Hautatu behar da? Claro. Beti hautatzen duzu. Bai. Horretan oinarrituta edo horretatik abiatuta egiten dut nire musika. Inor ez da nire gana etorri, nire musika nola egin behar dudan esaten, baizik eta nik abiatzen dut nire musika ardura horretatik eta... Por supuesto. Baina igual exigituko izkizute gauza batzuk, edo jarriko dira zorrotzago musikaria zarelako. Eta hori ere, ostia, pues nik ere badut margen bat nire kontra esan, nire akats eta zalantzaio guztiak ere plazaratzeko. Osa, ez dut esan nahi horrekin, osa, bizitzaitezke perfectamente exigentzia hori zure gain hartuta eta, bale, baina bai badela pisu gehigarri bat. Pertsona publiko bat bihurtzen zaren momentuan, nahi eta ez, ez dut esango eredu bat, baina bai, bueno, kontuan arteko pertsona bat zarela, zeinaren, zeinak egiten dituen gauzak, abidez, nioin pentsatzen nabil arduraz, zer esango duten elkarrizketa honetan, ez nigatik, ez nire buruagatik, baizik eta transmititu nahiko nukenaren arduratik, ez. Ni
Nik uste dut, oraindik oso gutxi garela, baina bagarela batzuk eta benetan pozgarria dela ikustea emakumean parte hartzea zelan dabilen handitzen, ez bakarrik eszenario gainean, baizik eta bueno, musikan esparru ezberdinetan, nahiz eta oraindik gabezi handiek dauzen musikaren beste arlo batzutan bat, ez behuz dut, gaina ez dela kasualidadea produkzioan eta teknikari moduen eta emakume gitzea egotea eszenario gainean baino, uste dutelako, nahiz eta ez bakarria Euskal Herrien, orokorrean mundu mailan emakumearen parte hartzea musikaren industrian handitu bada ere, oraindik kultura dominantearen interesen forman ematen dela, hau da, oraindik agertzen garela, objetibizatuta, despolitizatuta, hipersexualizatuta, horrek esan nahi deu, nahiz eta parte hartzea handitu, ez dela zertan, era askatzaile baten ematen askotan. Nire Eibar Zabalek oso ongi saltzen zuen justo txapela irabazita ez dakit horrengo unan, oso egituan egin zioten elkarrizketa batean, eta da, bai, nahiz eta emakumezkoen presentzia gora egin duen, askoz ere modu exigenteagoan egiten du lan emakumezko batek, atera behar baldin bada hori defendatzera oholtza batera. Eta nireak aipatzen zuena zen, gu ez gara igoko, ez bagoaz perfektu egitera. Ez? Eta invenzible izatera. Eta hori ere, nik behintzat ja bakarrik talde barruan askotan nabaritzen dut.